Altos Hornos de Bizkaia 1902an, ustelaren 29an sortu egin zen. Esan beharra dago, 3 enpresen batuketanengatik sortu egin zela. Lehenengoa izan zen Bilboko Altos Hornos, bigarrena ala Iberia eta bestea ala Bizkaia. Sestaon kokatu egin zela, eta bere jarduerik garrantzitsuna izan zela altzairua ekoiztea. Estatuko eta Euskal Herriko zalentzari gabe enpresa zirurgikoa garrantzitsuna izan zen. Honekin batera, Barakaldoko eta Sestaoko ezkerraldekoa orokorrean esan dezakegu. Baina bereziki Barakaldoko eta Sestaoko garapena, hazkundea eta populazioen hazkunde ikaragarria ekarri zuen. Immigrazio asko etorri zen hona, horrengatik adibidez ere. Migrazio asko eta horrek baita ere zerbitzuen beharra. Zerbitzu horiek beti, garai horretako diktadurak, frankismo garaian, eskaintzen ez zituen zerbitzuak defizientzia handiak ageria utzi zituzten. Esan dezakegu hainbat auzo jaio zirela edo sortu zirela, enpresa hau sortu zenetik. Esan dezakegu adibidez Lutxana edo beste hainbat auzo sortu zirela langileak etorri zirelako Barakaldora bizitzea. Bai, oso hirigintza prozesu desordenatu izan zen. Momentu horretan alkate frankistek Altos Hornosen beharretara jarri ziren, beti, kasu guztietan, eta Barakaldoko hazkundea modu kaotiko batean antolatu zela esan dezakegu. Adibide desberdina ditugu, baina agian gogorrenak izan ziren, esan dezakegu izan zirela San Luis Rontegin, bai, mendi baten aldapen eraikitako auzoa, baita ere azpimarratu behar dugu lehenengo auzoa, hemen atzeko partean daukagu Elkarmen auzoa, izan zara edo lehenengotarikoa, beti ere fabrikatik hurbil, langileok errezago izateko fabriketara hurbiltzea. Pentsatu behar dugu, Altos Hornos etorrela Sestautik, Galindo zeharkatu, bai, ikusten dugun itsasadarraren ertza guzti honetan zehar, Lutxanatik eta Lutxanatik erretorteraino. Beraz, enpresa oso, udalerriaren eremu oso zabala okupatzen zuen. Emakumeen papera oso argia da eta izan da gehien bat etxean egoten zen eta etxeari buruz zerikusia zuen guztia egiten zuen. Emakumearen papera gehien bat esan duguna, ez da, erreproduktibo eta zaintzen lana zen. Hau da, diktadurak eta erregimen politikoak eskaintzen ez zituen zerbitzuak emakumearen eskuetan geratzen ziren familiaren zaintza aurrera ateratzeko. Pentsatu behar dugu, garri horretan, haurtxandegirik ez zegoela, pertsona nagusien nagusiei arreta emoteko zerbitzurik ez zegoela, gauza guzti horiek emakumearen eskuetan geratzen ziren. Are gehiago, soldata eskasarekin, etxetara heltzen zen soldata eskasarekin, emakumeak kudeatzaile, ezin hobeak ezin ziren eta aurrera atera gintuzten. Esan behar da ere, haien soldatak basuagoak zirela. Batzuet gehiengoetan emakumeak egiten zituzten lanek ez zuten hain soldata ona edo soldata berdina jasotzen. Nire belaunaldia Altos Hornosekin jaio ginen eta Altos Hornosekin hasi egin ginen ere bai. Fabrikak, txadura, langileen joan etorriak, hori izan ziren nire haurtzaro eta nerabezaroaren garaian irudi garrantzitsuenak. Nire aita gaztetan Burgosetik etorri zen eta Altos Hornosen hasi zen lanean, lehenbailen, eta bertan erretiratu arte egin zuen bere bizitza laborala. Altos Hornosek izandako bizipenak gure bizitzetan, ugari. Altos Hornosek esan dugun bezala, hainbeste zerbitzuak eskaintzen zituen bere langileentzako, bere langileen familientzako, bere langileen seme-alabentzako. Adibidez, eskolak, ikastetxeak. Bai, Altos Hornosek 2 ikastetxe ereki zituen Barakaldon, Sestaon baita ere, bata mutilentzako eta beste bat neskentzako. Kasu bietan, erakunde erlijiosoek bidatua edo eramandak, eta nik nire aizpeak bezala, El Pilarren, Altos Hornoseko ikastetxean, lehenengo hezkuntza osoa egin genuen. Gero bai beste hainbeste zerbitzuak, eskaintzen zituen ekonomat, hospitala, adibidez gaur egun San Eloi hospitala
jatorriz Altos Hornosek eraikitakoa zen bere langileentzako. Bai, zinema, hainbeste hori da, erakunde publikoek eskaintzen zituzten zerbitzuak, enpresak antolatu zituen. Zelan ez, baita ere lagunak, nire lagunak, txikitako lagunak, eta batzuk orain arte, baita ere Altos Hornoseko langileen alabak ziren. Nire kasuan esan dezakegu beste belaunaldi bat garela, eta nire belaunaldia esan dezakegu oinarria oroimena dela. Altos Hornosentzat, guretzat, gazteontzat oroimena da eta jakitea, esan duzuna, bai sindikalismoa, bai grebak, bai kontzientzia sozial hori, esan dezakegu horrelako enpresek jartzen dutela erdigunean. Eta gaituztela beti jakiten gure aititek etorri behar izan zirela bai Espainiatik edo bai beste leku batzuetatik ona lan egitera, lanpostu on bat izatera, eta gainera ere garrantzitsua da izatea nire, bai amamak edo bai aititek modu ezberdin batean bizi zutela garai hori edo bizi zutela Altos Hornosen garai hori. Bai amamarengatik ikasi egin dut justo esan dudan guzti hau, bai kontzientzia hori, bai gainera euskaldun sentitzaren nahi hori eta kanpotik militantzia ere, eta gero aititetik jaso duana da langrina eta kontzientzia sozial, baina langile kontzientzia hori, esan dezakegu. Esan dezakegu gainera amama etxean lan egiten zuela eta beti egonda aititeren atxean egonda, aititek egiten zuenaren egiten zuena jarraitu egiten zuen, grebatara zijoan berarekin, eta niretzat hori da Altos Hornos. Ere transmititu nahi dut garai horretako Barakaldoko paisaia eta Barakaldo kolorea, ezta? Ezen bat ere gaur egun ezagutzen dugun Barakaldo. Garai horretako Barakaldoko paisaiak garabiak ziren, fabrikak ziren, tximinetako kea, sua, tximinetako baita ere edo tximineek botatzen zituzten txinparta, metalesko txinparta txikiek gure giroa, impregnatu, bustitu egiten zuten. Airearen kolore grisa, Galindo eta Ibaizabal Nerbioi Itzaztarraren kolore okrea. 1980 hamarkadan, Felipe Gonzálezek hasi zuela birbideratze ekonomiko hasi egin zuela, eta horrek egin zuena izan zen industria gero eta gutxiagotu, eta gero eta garrantzi gehiago eman hirugarren sektore horri edo sektore publikoari. Baina hirugarren sektore prekarizatua, ezta? Altos Hornosen itxialdia izan zen 1986an. Ekainaren 3an Altos Hornosen zegoen azken labe garaia, Maria Angelesek, burrunbila batekin esnatu gintuen, nik gogoratzen dut oso ondo, kezaka egongo balitz bezala, oso zarata gogorrak, eta horrek iragarri egiten zuen denboraldi, garai, amaiera. Amaiera izan zen oso bortitza. Amaiera egun horretan izan zen, baina Koldok esan den moduan, hamarkada bat arinago amaiera hori prestatuta zegoen. Felipe González gobernu buru izan da. Mobilizazioak 80ko hamarkadaren amaieran, hasi ziren, Altos Hornos ahultzen eta lanpostuak murrizten ari zirela argi ikusten zen. Eta 80ko hamarkadan etorri zen azken pausua. Espainia sartu zen Europan erakunde ekonomikoan, eta horrek ekarri zuen berbideratze horrek. Berbideratze horrek egin zuena izan zen Bruselasek eskatzen zituen neurrietara moldatu behar zela Espainia. Orduan, neurrietariko bat izan zen industriaren ez dakit zeineko orain, edo birmoldatzea edo aldaketa bat sortzea
Bai, oinarri ekonomikoaren beharrak Europarentzat aldatu egin ziren, globalizazioarekin bai merkeagoa zen beste herrialde batzuetan ekoiztea. Eta Espainiar estatuan zeuden siderurgia potentenak, Asturiasen hemen eta Saguntorenak arriskuan sartu ziren. Saguntorena Asturiasekoa desagertu zen, Sagunto mantendu egin zuten, eta Bizkaikoa, hau da, ezkerraldekoa amaitu egin zen. Dena den, esan behar da, plan horren truke, Europako erkidego ekonomikoak dirutza, subentzio handiak, eman zituen. Eta printzipioz, subentzio horiek eta diru hori, lurralde edo eremu hauetako birgarapen ekonomikorako inbertituak izan beharko zirela. Baina ikusten dugu, bai? Zen izan zen, funtsa horien helburua. Arakaldo bihurtu gaituzte bilgune edo merkataritzagune handi bat gara, bai? Bilguneak, ezkerraldean eta meatzaldean bilguneak dira nagusi. Kalitatezko lanpostuak edo lanpostu duinak ez dira existitzen. Ez daude. Eta ere gehiago, egon zitezken egoera industrial horren aztarnak lurperatu dituzte. Hemen gauden toki hau ere esan dugunaren islada da. Hemen zegoen jarduera oso ekonomiko garrantzitsua, hemen gauden tokian, zamatoki honetan burdina zetorren eta bere garrantzia daukala esan dezakegu, baina egin dutena parke honekin da igual oroimen hori berriz estaldu, ez? Estali egin dute hori. Esan dezakegu lehenen, atzo egon ginen hitz egiten etxean eta hori esaten genuen. Esan dezakegu hau bigarren fase hori izan daitekela. Lehenengo fasea izan zen Altos Hornos eta horrelako enpresen itxiera, eta horrekin ekarri zuen grebak, baina eta kontzientziaren igual murrizketa bilatzen lortu nahi izan zuten plan hori. Eta esan dezakegu horrelako parkeek lortu nahi dutela da kontzientzia hori igual eskutatu edo urrunera eraman. Gauza bat kontuan izan behar dugu. Desindustrializazio prozesu hori, errealitate izan zenean, Eusko Jaurlaritzak atera zuen lege bat, Ley de Ruinas Histórica, Ley de Ruinas Industriales deritzona, Bizkaia eta gehien bat ezkerraldeko zonalde hau zeuden industriaren aztarnak desagertarazteko. Lege hori izan zen marko legala, industriak zeuden industriaren arrasto guztiak desagertarazteko. Suntzipen itzela izan zen. Zuen belaunaldiak ez ditu ezagutu industrializazio horrek izan duen garrantzia, izan duen handitasuna, izan duen potentzia. Zer da? Egin zutena, dana lurperatu, zementatu, eta oroimen txiki batzuk utzi. Adibidez, zamatoki hau, ondo mantendu behar dana, parkatu Altos Hornoseko bulegoak, edo Igner eraikina. Baina kontekstua ez dago, hori da kontua. Kontekstuari hemen barzaio. Ez da zergatik beste museo bat egin behar, baina eman barzaio behar duen garrantzia. Igner adibidez, Ignerri buruz hitz egin duzu, Igner hor dago, jendeak badaki zer den, baina zaio inolako importantzia, garrantzia edo ez dakit nola esan. Barakaldoko eraikinen artean beste bat da esan dezakegu. Eta lehenengo pauso izan bazen, lege horren arabera, aztarna guztiak desagertarazi, bigarren pauso izan da, eremu horietan zer da egin dutenak. Negozio gehien bat izan da negozio urbanistikoa. Horretarako Bilbarria 2000 elkarteak sortu zuten, eta Bilbarria 2000 elkarteak egin zuen izan zen, enpresak okupatzen zituen orube guztietan, negozio inmobiliario, espekulatibo, horra abian jartzea. Eso eta PNV-rentzat
Bizkaiko, mehatzaldeko, ezkerraldeko langileen historiaren zati hori eurentzat deserosoa dela. Nik zalantzarik ez dekot. Bai, oroimen txiki batzuk, hemendik handik, utzi izan dituzte, baina koldok esan duena. Testu ingururi gabe, kontesturi gabe, bai, ze bihurtzen dira? Monumentuak, agian, askotan, bai, paisaia, politago egin dezaketena, edo... politago badago. Badago begira, mentago zamatokia, begira dago, baina kontestualizaturik gare. Alto Sornozen itxialderen kontrako borrokan baita ere, aipatu behar da emakumeen papera eta garrantzia. Momentu hartan sortu zen Alto Sornoseko emakumeen asanblada, oso modu aktiboan aritu zirenak Alto Sornoseko langileekin batera, mobilizazioetan, grebetan parte hartzen eta nik uste gogoratu behar dela itxialdi bat egin zutela Barakaldoko udaletxean, bai, astebeteko itxialdi egin zuten, momentu hartan zinegotzean nintzen, eta ze gogor eta ze indartzu eta ze kontzientzia handiarekin defendatu zuten eurena zena. Naiz eta askotan eurek langile zuzenak ez izan, bazekiten oso ondo horrek zer ekartzen zuen, ez bakarrik euren bikotekidentzat, bai? Baizik eta bere seme-alaben etorkizunerako. Atzera begiratzea, ez da atzera bueltatzea, da atzera begiratzea jakiteko nondik gatozen, orainaldia finkatzeko eta geroari, bai, gure aurreko belaunaldietatik jaso duguna kontuan izan da, zer dakigu egiten? Nahiko nukeena izango litzateke Barakaldok Bilborekiko daukan menpekotasun hori gero eta gutxiago izatea. Hori da nahiko nukeena. Badakit merkatal zentroak ez direla desagertuko, baina nahiko nukeena da Barakaldok bere kabuz hastea, eta, nahi duana da, Bartzelonan bizi nintzenean, adibidez, Badalona edo Sevillan egon naizenean Dos Hermanas, lo hiriak direla esan dezakegu. Nahiko nukeena da Barakaldo hori ez izatea. Nahiko nukeena da bizitza propio eta bere jarduerak izatea eta horrelako kontzeptuak bai. Gaur egun Barakaldon lan egiten geratzen basarie, merkataritza gune handietan lan prekarioak, edo administrazioa esango nuke, bai? Bai. Baina, hori ez du zergatik, horrek ez du zergatik horrela izan behar, bai? Industria eta, ekoizpena ezinbestekoa da. Barakaldon beti izan dugu ahalmena eta ezagupena lan industrialak egiteko, eta hori jarraitzea ezinbestekoa dela uste dut nik. Gaur egun esan dezakegu kontzientzia dela garrantzitsuena eta horrelako toki baten esan dugunaren harira kontzientzia hori landu egin behar da eta izan behar dugu beti garena oinarri eta ikuspuntu. Esan duzue guzti honekin zer da estalina izan dutena? Pues hori bai, estalina izan dute. Bai, ahaztu egitea nondik gatozen eta zer garen, ez da bakarrik nondik gatozen. Segu langileak gara, soldatapekoa gara, gehienez batzuk izango dira autonomo txikiak. Eta soldatapekoak izan da, langile mugimendua ezinbestekoa dugu jarraitzeko hobekuntzak eta aldarrikapenak eta hobekuntza sozialak, laboralak, eta guztietakoak lortzen hori ezin dugu ahaztu. Alto Sornos itzi zutenean, Alto Sornos itzi baino lehen mobilizazioak atzi zirenean, lelo nagusia zen, por el empleo en ezkerraldea, Alto Sornos ez itzi. Osea, duela berrogei. Laurogeita hamaseian, ia, bai. Lelo hasta. Eta zergatik lelo hori, pues argi. Gure aurrekoiek argi ikusten zutelako horrek zer ekarriko zuen. Eta zer ekarri zuen? Alto Sornosek bere langileei baldintza desberdinak eskaini zien, ezta? Itzi zutenean. Batzuk beste lurraldetako enpresetara lan egitera joatea, beste batzuk erretiro aurreratuak, baina, klaro, arazo izan zen
milaka lanpostu industrialak desagertu zirela. Eta justo momentu horretan, 80ko hamarkadan jaio ginen gazteak, asko ginena, bai? Lan munduan sartzeko garaia zen. Beraz horrek gure zonaldean, Barakaldon, Sestan eta Ezkerraldea osoan ekarri zuen langabezia ikaragarria izan zen, bai? Sestan, adibidez, langabezia 30%tik gorako izatera heldu zen, bai? Horrekin batera horrek ekarri zuen etzipena, frustrazioa, gazte belaunaldi berri batek ez zuen non sartu, bai? Lan munduan sartzeko lekurik ez zuen. Eta baita ere, nik uste azpimarratu behar dugula belaunaldi horrek oso gogor bizi zuela drogaren eragina, bai? Heroina esan dezakegu heroinaren kontsumoa, esan dezakegu epidemikoa izatera heldu zela, bai? Baina berriro azpimarratu nahi dut lelo nagusi horren balioa, ezta? Por el empleo en Ezkerraldea, Altos Hornos ez itzi. Altos Hornos ez bakarrik, Altos Hornosen ondoren beste enpresa batzuk etorri ziren, bai? Baina arrazoia zuten. Nahiko nuke esan, kontzientziaren eta oroimenaren kasura, kanpoan nagoenean ez dakit interesgarria den, baina beti esaten didate, ¿y tú cuántos apellidos vascos tienes? Eta nik esaten dio dena da, baina nola izango ditut nik apellidos vascos nire aiton amonak kanpotarrak badira. Eta hori ere uste dut lan egin behar dugula eta jakin behar dugula nondik gatozen, nor garen eta langileriaren barruan zenolako garrantzia dugun etorri den jendeak egin duelako gauden tokian ez, edo Barakaldo posible. Eta datorrena. Ezin du gaztu. Datorrela. Belaunaldi, jatorri triberetako belaunaldi asko etortzen ari direla. Baita ere, bai? Gure ongizatearen oinarria izaten ari direna eta izango direnak. Eta guztiontzako hori landuinak beharrezkoak dira, bai? Bai, herrian hitza gara. Bai? Eta ni beba azpimarratu nahi dut, taldea dela indartsu egiten gaituena. Taldea, militantzia, individualismo, neoliberalismo eraman nahi gaituen individualismo horretatik, ies egin behar dugu duzue. Ies egin behar dugu individualismo horretatik. Nik askotan esaten dut gaur egun lagunekin elkarrizketak izatea, ateratzea, bilerak egitea, aurrez aurre, online. Guzti hori gaur egun iraultzailea dela. Bai? Holako elkarrizketak edo beste berdin da, elkarrizketak ez dira beti izan behar zergatik. Lagunekin hitz egin behar da. Hori zeda. Gauza askori buruz. Bai, ez dakit terminoa euskeraz, bai salud mentalari buruz, bai bakoitzaren egoerari buruz, eta gauza horiek hitz egin da, bai komunitatean, uste dut hobeto joango garela gizarte gisa. Zalantzarik ez taldeak indartu egiten gaitu.